gu gazteak garenetik lehenengo aldi pasetan dana Ugaun. Orduan gauza apur bat ea zer ikusten dugun, mugiduten gara inguru horretatik, ondo iruditzen jaku, pelikula bat egitea Ugaun oso desberdina da guretzat. Nik uste baietz edozein herritarentzat, edozein herrirentzat eta edozein lekutarako uste dut gauze hona dela, uste dut. Oso ondo, bai, gentie positao, Hemen aparkalekuek mugatu egin ditue, baina inguru honetan bakarrik. Berez ez dago leku asko herri honetan, baina para bat egun, ez da gehiago izango. Hemen bizi diren pertsonek esaten dute batez ere aparkalekurik ez daukatela orain. Okupatu dituztelako bi aparkaleku oso handi grabazioa egiteko eta horrek eragin apur bat negatiboa izan du herritarrengan, baina ez dut uste Ugau famatua bihurtuko denik eta masifikatuko denik, orduan bestetik oso ondo. Kotxiek aparkau horiko gentie ez dago gusture, zeu kotxiek aparketako. Beste edozein lekutan moduan, ondo dago. Herriari zer barri bat emote dutzo, ez dakit agertuko da uste pelikulan Ugaun grabatu izana, ondo etorriko jako lakoan. Ez dakit Ugauk beharrik daukan mapan agertzeko, Ugau herri txiki bat da, beste hainbat bezala, bere berezitasunak dauzka eta guretzat berezia da, baina ez dakit daukan zerbait berezirik jendea ikusten etortzeko edo holan, baina ondo dago jendea jakitea hemen gaudela.